Eduardo Moreno Bergaretxe, eta biok. Hau da Manuel Jadier, eskursionista Manuel Jadier delakoaren aretoan. Hiru ginen, Eduardo Moreno Bergaretxe, nien neu, eta gero hemen, bazegoen Eduardo González de Matauko, kantuen aurkezpena egiten zuena. Hori da, 1971ko otsailaren 19an, okeres bale. Gero egon ginean, Eduardo Tabiok, Pertur Tabiok egon ginean ez bakarrik Gasteizen. Egin genuen Lakuntza, Nafarroan, egin genuen Aramaion, hiruzpalau jaialdi egin genuen. Harik eta bera, hanka egin zuen iparraldera, irugaita babian. Erroketa bat egon zen, Donosti inguruan. Iarra, horrez behar benau, hil zuten etako militante. Hil zuten zuhorra murdin, horre egon zen operazio politikoa zera polizia bat. Eta Eduardo zegoen, infrastrukturatako pebi bat bezala bere gutxarekin, eta hanka egin behar zuten hain bat. Eta jarrezkero jarrezkeroen gehiago elkar joan.